ekitatea agian nolabait berdintasuna ulertu ordez, zeren uste dute desberdintasuna bultzatu eta anistasuna ere errespetatu eta bultzatu egin behar da. Orduan, horrela ulertu ordez nik uste dut ulertu behar degula nolabait oreka edo neurrizko hiri bat sortu edo eraiki behar degula. Nola egin daitekeen hori, ba, seguruenez hobeto neurtuz zeintzuk diren erabiltzen ditugun baliabideak eta zertarako erabiltzen ditugun. Zeintzuk diren dauzkagun ondareak, baliabideak eta nola kudeatzen ditugun, nola erabiltzen ditugun. Alde horretatik seguruenez berrerabilpena izango da gure hitz errepikatua espero dut horrengo hamarkadetan.